egin ditu ikasketak, erizaina izango dama bezala, herriko elizan ezkonduko da, baina Mariak badauka etxean, kontatuko ez duen sekretua. Hasi da besten orain dela gutxi, montatu duten eskataldean, dantzazazo, Sweet Mary, dantzazazo, Sweet Mary, dantzazazo, Sweet Mary, dantzazazo, Sweet Mary. Ailegatutan berriro astelena, gona laukidun uniformea, noiz iritsiko berriz ostirala, berriz abesteko lokalean, baina Mariak badauka etxean, jantziko ez luken beste jantzia, eskalaukidun tiranteak eta Martin botak erosi berria.